Hori da, Gabonen aurretik ja ibiltzen gara bileren data jartzen, eta urtarrilean duela 2 aste egin genuen pertsonaia atera nahi zuten horiekin, bilera bat, pertsonaia guztiak banatzeko. Aurreko astean egon gara arropa banatzen, oraindik hemen dauzkagu arropa batzuk lokal emanatu gabe, eta egingo ditugu gero 31an eta 7an ensaio orokorra dantzatzen den hori ongi prestatu eramateko. 1997 arte Irungo Atsegina elkarteak antolatzen zuen, eta urte hartaz geroztik eraiki dantza taldearen esku dago, beraz, 29. urte hurrena daukagu aurten. Desfile hau datza, 19. mende bukaerako familia dirun horien seme-alabak zaintzen zituzten inudeen errepresentazio batean. Inudeak dira, esan bezala, haur horiek zaintzen zituztenak, eta hartzaileak beraien bikoteak. Eta pixka bat, historia hori ezagutarazteko helburuarekin egiten da ekitaldi dugu. Orain arte gutxiago izan gara, baina aurtengo edizioan 250 pertsonak hartuko dugu parte, bai pertsonaia kontatuta, gero eraiki dantza taldeko dantzariak, zein gero kanpotik dazten batzuk, eta baita Irungo Atseginako sukaldariak, eta ondare kultura elkarteko 2 erralde horrekin batera. Printzipioz gure dantza taldetik prestatzen dugu zerbait da, baina noski irekia da parte hartu nahi duen edonor gonbidatu dago, eta hori etortzen da jendea desfilatzen ateratzeko oinez pertsonai bezala, eta baita dantza egiteko ere. Aurten zuk esan bezala otsailaren 8an izango da, eta 12an ateratzen gara Santiago kaletikan, gero San Juan plazan egiten dugu geldialdi bat, eta pertsonaia guztiak gaude ikusgai haien jantzkerak ikusteko, eta fandango trainain bat dantzatzen da. Gero, Paseo Kolondikan iristen gara Zabaltza plazara, eta bertan Irungo Kontserbatorioko bandarekin batera hor egiten da berez ekitaldi hori, non egiten den irudikatu garai batean aurrarekin egin behar ziren hainbat gestio, apaizaren egun behar ziren, erizainek txertoa jarri behar zieten, gero egiten du mutilak dantzatzen dio bere bikoteari, hau da inudeari, 8ko bat, eta gero biek batera egiten dugu kontradantza eta fandango tarinaino. Beraz, animatzen zaituztegu baita ere plazako oso polita izateko baita. Hori da, egiten dugu Irundik hasieran baita desfile bat, baina gero berez dantza ekitali bat da, plazan egiten dena. Esan bezala batez ere geroz eta gehiago gara, zen jende guk eraiki talde bezala hasi gera azkenik urte hauetan, eta horrek ere eragina dauka azkenean, ume gehi dauzkagunez, jende gehiago ateratzen da dantzatzen, eta agian beste urteetan ikustera mugatu diren horiek animatu egin dira, eta hori aurten 250 gara, beraz oso pozik gaude.